nervio sistema eta zentsumenak. Nervio sistema ikusiko dugu lehendabiziko. Nervio sistema bi atalez osatuta dago. Garuna eta bizkarrezur muina. Nervio sistemaren oinarria nervio zelula da. Garuna ikusiko dugu. Garuna oso konplexua da eta gure zentsumenak toki desberdinetan kokatzen dira. Adibidez, atzekaldean ikusmena. Nervio sistema eta zentsumenak. Nervio sistema. Nervio sistemak bi atalak ditu. Garuna, bizkarrezur muina, eta nervio sistemaren oinarria nervio zelula da. Garuna. Garuna oso organo konplexua da, eta segun ze tokietan zentsumenak kokatzen dira. Atzekaldean adibidez, ikusmena. Hemen daukagu entzumena, dastamena, zonalde honetan ukimena, zonalde honetan ibiltzeko gaitasuna, mugimendua, pentsamenduen eremua hau da, mintzamenaren eremua hor kokatuta dago, eta usaimen. Zentsumenak. Entsumenaren organoa belarria da. Ukiminaren organoa azala da. Dastamenaren organoa mihia da. Ikusmenaren organoa begia da. Eta usaimenaren organoa sudurra. Goazen banan-banan ikustera. Entxumena. Entxumen organoa buruaren bi aldetan kokatuta daude. Atal desberdinak bereizten ditugu, kanpoko belarria, erdiko belarria eta barruko belarria. Zonalde bakoitzean hainbeste organo daude. Belarria, kanpoko organoa da. Entzun bidea, soinua sartzeko bidea. Timpanoa, mailua eta engudea eta estriboa. Hortik pasatzen da soinua barruko organoetaraino. Eta barruko belarrian barraskiloa daukagu eta entzumen nerbioa. Orain ikusmena. Ikusmenaren organoa begia da. Eta begiaren atalak hauek dira. Bekaina. Begiak babesteko. Betazala. Betileak hautsa ez pasatzeko. Malko guruina. Eta begian bertan begi ninia. Eta irisa. Hori da ikusmenaren organoaren kanpoko zatiak. Barruko aldean begiaren zatiak hauek dira. Irisa,
begiari kolore ematen diona, begi ninia argia azaltzeko zulotxoa, kristalinoa, erretina irudia osatzeko tokia, eta nervio optikoa. Dastamena. Dastamenaren organoa mihia da. Eta mihian dastamen papilak daude. Zapore desberdinak bereizteko. Usaimena. Usaimenaren organoa sudurra da. Kanpoko aldean sudurzoroak ikusten dira. Eta sudur hobiak haizea saltzeko. Eta usaimen desberdinak bereizteko pituitarioa dago. Eta usaimen nervioa. Ukimena. Ukimenaren organoa azala da. Azalaren azpian nervioa daude ukimen desberdinak nabaritzeko.